Bai, ikusten dut, eta esan behar dut gainera, ze aste honetan kontrakoa ere adierazu ineban, ez dakit astelen edo aste artean, eta gure harremanak hobetzeko nahia erakutsi neban, baina arraizen hitzez aparte, Bizkaian enebala igartzen esaten neban, ezta? Bueno, horren ostean, eta besten baimen barik esango dut, baina komunikazioan jarri gara bi ejekutibak, Bizkaiko sortuko ejekutiba eta Bizkaiburu batzarra, eta nik uste dut behintzat hitz egiteko bide bat zabalduko dugula. Eta uste dut hori dela garrantzitsuena, egiten dugu Euskadi Buru Batzarra eta sortuko ejekutiba nazionalaren artean, eta hori da bidea. Guk salatu egin dugu eta salatu egingo dugu beti, ze jarrera izan dauen Bilduk Bizkaian, Euskal Alderdi Jeltzalearen kontra, batez be horren beste kargu publiko bai zinegotzi eta baita alkate auzitara eroan da gero, kasu bat bera ere, ez talako aurrera joan, danak izan dira artxibatuak gehienak lehenengo pausuetan. Beraz, uste izan dugu politikarian judizializazio hori eta batez be hainbat gauzatan batera egin genken bi alderdiren artean ez eukala zentzu askorik. Eta uste dut hori konpontzeko bide bat zabaltzen badugu, bentsat gu Bizkaiburu Batzar moduan zabalik gagoz elkarrizketarako eta akordioetarako. Baina gure kontra egiten diren olako jarrerak eta jasarpenak be, salatu egingo dugu.